Josu, baserria eta baserriko bizimoduak betidanik sekulago garrantzia izan du Euskal Herriaren historian, Euskal Herriaren azken finean rekorrido guztian, ezta? Zergatik esango zenuke zuk izan duela halako garrantzia? Alegia, nondik dator baserriaren inportantzia hori azken finean Euskal Herriaren historian? Bueno, ni pentsatzen dut klimak berak egin dula, ez? Sortu dula, bueno, jendearen eta gizartearen, bueno, kokapena klima batek. Orduan, pixkate horixe da, esaten deguna Euskal Herrian bi zatitan egiten dala eta pixkat Atlantikoa dala eta gero bestia da Mediterraneoa. Eta hemen bizigean lurra hontan, Gipuzkoan behintzat Atlantikoa da goiti bera. Eta berdin Lasarte ere, Lasarteko kasuan ere, horixe da. Bai, eta garrantzia hortaz organizatu zen, baserria, eta hortaz egin zen, eta familiaren kokapena, pensatzen dugu, hasieran transumantziatik edo mendiko bizitzatik udaran jeste ziala, goian mendian pasatzen zuten udara beren hartaldeekin, garrantzia zuelako. Eta gero etortze zianean neguan etortze zian honea bizitzea beko lurraetara, eta bertan geritze zian, hori da. Eta hola fundatzen joan ziren herriak eta baserriak, eta gero baserrian ondoren herriak, beren zentro administratibo bat bezala fundatzen zituzten herriak, bere beharretarako, Eliza eta hori da. Garai batean 12.000 baserri omentzian Euskal Herrian. Ez, Gipuzkoan 12.000. Gipuzkoan 12.000, Euskal Herri guztian, Euskal Herri Atlantikoan 60.000-tik gora. 60.000-tik gora. Eta gainera Euskal Herriko baserria landeetara ere zabaldua dago, konzeptu hori. Bai, eta kopuru horretatik gaur egun gutxi gora bera badakigu zenbat gelditzen diren, oraindik ere zutik? Gipuzkoan 7.000 bai. 7.000 bai. Asko aldatuak eta asko mugatu, baina bai. Eta Euskal Herrian orokorrean zenbat izan daitezken? Hori iztizut esango, baina bai, desente badira, handi Bizkaian badira, eta Nafarroako iparraldean 6.000-tik gora, eta bai. Lasarten, betidanik irudia nintza, Lasartenen irudia, azkenean herri industrial baten irudia, ezta? Uste gehienok irudi hori daukagola nintzat. Zenbat gelditzen dira, zenbat baserri kontzeptu hau bezala ulertua, zenbat gelditzen dira gaur egun ingurune honetan, Lasarte horia ingurune honetan? 20 bat edo. 20 bat edo. Hoitik gora, ondik gelditzen dira, konzeptu horrekin, oso lur gozoak eta lur honak dira. Pixkat Lasarte sortu zanetik, orain dela urte gutxi. Hemengo baserritarrak segregatua dira batzuek Urnietatik, eta beste batzuek Hernanitik, eta besterik ez. Andoain di bakarrik handi batzuk segregatu zian. Baina hoitik gora baintzat gelditzen dira. Bai. Eta zer esan manizun, pixka bat esan daiteke hauek, esan daiteke zala izango da gaina, Lasarte horiako baserriek estilo atlantikoa daukatela, ja arkitekturari dagokionez, baserri atlantikoak dira. Eta zeintzuk dira baserri atlantikoen ezaugarri nagusiak, ja eraikuntzari dagokionez. Eta pixkat hasi beharko gineke baserria nola sortu zen, baserria sortu zen, famili baten inguruan, eta su baten inguruan, berez erdiko sua izate zuten baserritarrak. Erdiko sua esan nahi dut, erdian izate esan zua, ez paretan kontra dagoen sua, eta inguruan biltze zen jendea. Sua hori dago beti hor geroztik sukaldia hor sortu da, orduan baserri zarrak ikustitugu guztiak, ohandikan bian daukatela sua, beran hoiek oraindik lehengo zarrak dira. Bai. Eta, hemen oso transformatuak daude Lasarten, eta batez ere Gipuzko postaldean, postaldean hau beterrian oso transformatuak daude, esatik, komunikazioak eta asko onditu zian, eta industria ere bai, Lasarten kasuare holaxe da. Eta orduan hortikan, txia, hortikan eraiki zen. 16. mendean oso, pixkat Ameriketako garaioetan, indar bat oso handi hartu zuen, oin asko gelditzen dira eraikuntzak, 16. mendekoak, eta Lasarten politenak hemen ditugu, kasu batzuetan, pixkat 17. mendean da egina da, Lauterdi edo Elkezabal handi, Lauterdi horkori, ez da? Bai, hori da, izen goitia datorkio, asko dute izen goitia, bai. Horko nagusiak
lau bihatz eta Bai. erdi moztu zuelako, eta hortikan badakizu gertatzen dira. Eta asko gertatzen da baserri izengoitiak izaten poko pandegidan bezala edo... Eta esan dezakegu gaina, behar bada, hauxe dela, lauterdi izan daitekela behintzat, inguru honetan gelditzen den baserrien artean, apur bat, oaindik ere, garai bateko struktura mantetzen da, eta garai bateko itxura, ezta? Bai, gero... Bai. Luko hori, ezta? Baserriak autarkian bizitze zian, egite zuten dena beren zerbitzurako. Zen baratza, sagardua, sagardu beze tradizio bat oso polita da, esatezala, igeldotik lasartera, usurbila, sagar arboletatik jetxi gabe, etortzen zala bat nahi izan izkeo, apostu eginda. Garai batean. Eta, zerbait egia izango da. Eta, sagardua eta sagardua egite zuten. Eta, gaina lasarteko lurrak oso gozoak dira. Esan dugu leheno hartzauntzatik nola mugitze zian. Kaso garbiak dira, hemen lasarten, ez dakit Pepen ederako basarria, adibidez, Pepen ere, Goierriko famili bat da, honea etorria, eta hartzantzan bidez etortze zian. Eta Pepenek ere, hola mantendu du, eta udaran igotze ziren zera, mendietara, larretara, eta gero neguan, bera. Eta gelditu zian, hemen definitiboki bizitzen. Hori da, Ederki, hauxe zan pixa bat momentu zen egin duna, eta eskerrik asko.